arrakasta eta porrotaren artean muga oso fina dago. Eta orduan ekintzaile izatea ez da beti oso erraza. Orduan nik nahi dut jendea ekintzaile izatea, gustatzen zait historia kontatzea ikusteko gauzak batzutan ez direla errazak. Eta orduan lan handia egin behar dela, ez dela batera erraza. Hala ere, uste dut kontutan izan behar duzuela, gizarte batek, lehen esan dudan bezala, ekintzailea behar dituela. Ez dakit, batzutan uste dut ez garela konturatzen, lanpostuak ez direla bakarrik sortzen. Lanpostuak sortzen dituzte enpresariek. Zuk montatzen duzu enpresa bat eta kontratatzen duzu jendea. Orduan horregatik behar du gizarteak enpresariak izatea. Enpresaria tamalez oso irudi txarreko pertsona bat da gizartean. Enpresaria da esplotatzaile bat, diru irabazten du besteen kontura, eta baina azken finean behar ditugu. Orduan, nik uste dut batzuetan, uste dut edozein izan daitekela enpresaria, edozeinak montatu alduela bere enpresa, eta oso garrantzitsua dela. Esan nahi dizuena da, ematen duela, hemendi joan behar zaretela bizitzak eramaten zetu edo gizarteak eramaten zetu, hemendi joan behar zara unibertsitatera, gero bilatu behar duzu lan finko bat, eta hor lan egin behar duzu zure bizitza osoan. Eta badago beste era bat. Pentsatu ondo esaldi honetan, ze azkenean zuk erabakitzen duzu zure geroa. Zuk alduzu erabaki. Eske ikasi nuen publizitatea eta ez dut lanik. Bueno, segitu ikasten, gaur egun hor duzu ikasteko nahi duzuna YouTubeen doainik, eta sortu zure lana. Lan egin zuk, bilatu bezeroak, eta sortu zure enpresa. Nahi dut inglesa ikasi, joan zaitez ikastera kanpora, ez da dirua behar horretarako, joten zara eta lan egiten duzu. Orduan, uste dut, aldatu behar dugula, betidanik izan dugun kontzeptu hori, dena doala horrela, eta uste dut badugula bestera bat gauzak egiteko. Zuek aukeratzen duzu zuen geroa. Orduan, sorte hon eta animo. Baina, zer zen Ticket Biz? Imagina ezazu, eventu, ekitaldi baterako, sarrera bat daukazula, Athletic Party baterako, edo Ticket Biz sortu genuen, eta Ticket Bizen zure sarrera sal dezakezu. Erosleak, zein zen honetxat arazoa. Imagina ezazu, Athleticeko final baterako sarrik ez daukazula. Akortuak daudelako. Eta non erosten zenuen sarrera hori. Nora jaten zara kalera. Hor, arriskutsua da sarrera bat erostea. Wallapop'en, arriskutsua da ere. Horregatik sortu genuen Ticket Biz. Ticket Bizek eroslearen eta saltzailearen artean dago, merkatua sortzen dugu. Zergatik egin genuen hau. Lehenengo, arazo bat zegoelako. Jendeak ezekien non saldu bere sarrera, edo ezekien agortuta zeuden sarrerak non erosi. Produktua, zerbitzua, hori konpontzeko produktua edo zerbitzu hau, hori konponduko du, eta erantzuna, baietz zen. Hirugarrena, merkatua. Zenbat pertsonek dauzkate arazo hau. Merkatua handia izangoa, merkatu potentziala handia izangoa, ala txikia. Kasu honetan handia zen. Gero taldea, gure taldeak hori konpontzeko prestatutak geunden. Eta azkenez, exit. Engelez ez da hau, gauzak ondo badoaz, norbait erosiko algaitu, beza erosiko du ala ez. Eta 2009an Bilbora etorri, inbertsoreak lortu genituen, eta hortik espansio internazional prozesu oso harina hasi genuen. Baina benetako taldea hau da, Madrileko bulegoa, eta hau da Bilboko bulegoa. 30 hizkuntza baino gehiago, hitz egiten genituen guztion batera, 40 herrialde desberdinetako jendeak geneukan. Perfil oso desberdinetakoak, adibidez ingeniaritza, ADE, zuzenbidea, marketing digitala, periodismo, psikologia, eta abar. Eta soldata baino gehiago eskaintzen genuen. Hau garrantzitsua da. Eta startup bat, edo enpresa txiki batek, ez dauka dirurik soldata handiak ordaintzeko. Eta orduan beste gauza batzuk eskaini behar dituzu. Adibidez guk egiten, oso garrantzitsua da, profesional bilakaera. Hemen sartzen bazara, pilat gauzak ikasiko dituzu. Gero bonusa.
gauzak ondo badoaz, diru gehiago egingo duzu. Agian soldata fijoa ez da oso altua, baina gauzak ondo badoaz, dirua egingo duzu. 2016an, Ibei Bilbora etorri zen, eta erosi gintuen. Beraiekin lan egiten 2 urte egon gara. Eta 2 urte hauek, ez dira hain onak izan. Esperientzia itxela izango zela, pilat gauza ikasiko genituela. Asko ikasi dugu, baina gehien bat, zein dira enpresa bat erosten duzunean egiten duzun akatsak. Hori da ikasi duguna. Orain Olairon sortu dugu. Eta zer dau? 2 proiektu dauzkagu. Lehenengoa, Olairon Socimi edo Real Estate, Europako aparta-hotel kate handiena sortu nahi dugu. Eta gero ere Olairon Ventures fondoa sortu dugu. Eta zer egin nahi dugu honekin? Jaso dugun dirua beste batzuei eman. Edo ikasi duguna, urte hauetan ikasi duguna, beste batzuei erabaki. Eta enpresa ezberdinetan inbertitu dugu. Eskerrik asko.